Aitor Moreno eta Iban Galan desegin. Haupa, kaixo. Erromintxelak taleko kidea eta Erromintxelaken lehenengo lan luzian diseinatzaile, ilustratzaile lanetan ibili dana. Lehenengo lan luzia esan dut kaleratu dozue, hainbat urtez musika folk, gypsy, swing, musika estilua lantzen ibili ostian. Lehenengo eta behin, pozik geratu zara emaitzakin zeuri daukizionez musika arluan eta zeu ilustrazio edo diskuan asalari da daukizionez. Niri dagokidanez oso pozik gelditxunaz, gehiago esan da oin arte egindako lanetatik gehixen landutako lana da eta itxura oso politxa hartu da, gainera euskera zin jogu eta benetan pozik eta arrogaz gure lanakin. Zuzeu? Ni esan biot, argitaratu zenetik diskua, gaur da lehenengo kalitxa dauketela eskuartien, orduen zuzenien erakutsi gutu nire sentsazioak ero, ez? Eta bai. Pozik? Bai, oso pozik. Azkenien, atzekaldeien egoten da, sartzen ditugune ordu guzti horiek. Gentiak ez dago ikusten. Ez dago ikusten, eta eskuartean eta ikustia, eta dastatzia, sentitzia, eta niretako oso berezitza da, beraz, pozik, gustora. Zuk aurre ikusten zebenetik edo lanien ibilizaren hortatik, aldatu da, buruan zeukan hori lortu dozu ikia? Aldatu asko ez, azkenean, gero imprentak eta ekitzen dauen emaitza, beti ez da izaten gauza bera ez, pantailan ikustia eta gero zuzenean edo fizikok ikustia, baina bai, azkenien ideia hauxe esan, gure nahuena lortzia, eta ontsen jasotzen dagoena eskuartean, bakoitza esan biako dabe bere ikuspuntua eta zein da, hori da, bere iritzitza. Nahiko berezitza da, ez? Izan be zabaldu eskero, disko zabaldu eskero, kuadro antzeko bat edo ilustraikia izan da zure asmoa? Bai, ideia izan da, azaletikan eta barrukaldeko diseinu guztitza, islatu gura izan dut azkenean, artelan bat izango balitz bezala, ez? Landu dute proiektu osua, orduen, aurpegi bakoitza izaleike kuadro ezberdin bat, ez? Irekitzen dozunien, gero barrukaldeko librotxua ero, zuk hau desplegablia irekitzen dozunean, bertan ikusileik duzu beste kuadro bat, atzekaldetik letra guztitza beste kuadro baten moruen ero sartuta, gero hau mosterakoen erabilizeike kuadro bat bezala, gero enmarkatzeko etxien, azkenien da euskatarez. Bai, hori da ideia. Aitor, bi kontzertu jo dituzue dagoeneko diskua aurkezteko. Konta edazu, ze harrera izan dau, Getxon egon zai. Bai, Getxo folken, hori da. Eta beste Elorrixoko jaixetan egon zinen. Bai, lehenengoko kontzertua Elorrixoko jaixetan, apurtxo bat, gertu jakun eurixa hasi izan, eta alde horretatik, apurtxo bat, Bai, ez igual espero zebeina, baina... Hori, baina, horrengo egunekua, ostiralekua, Getxo folkekoa izen zan, Erromintxelaken kontzerturik onena, osea... Eta ze hobeto, ez, nork erraneni diskua hortxe estrenatzea. Bai, izen zan ikarra, jendia lehenengoko minututik ja dantzan jarri genuen, plazan abeteta, oso gustora, benetan. Euskal talde bateko olako musik estilua lantzei ez da oikuena izaten, ez? Zeuek hortan be, aitzindari izate hori bakotzu da? Bai, hasi ginen egan izen zen, gu gatoz jazzetik, ez? Eta, lehenengo rock and rolletik, baina gero jazzera pasago ditzuak, eta hasieran egiten genuen estandarrak. Eta zan genuen, goiez itzen zeo zer publiko danendako, danok entzun ahal izateko. Eta orduan esan genuen, zegatik ez dugu hartzen estilo hau eta euskara ardatz moduan jarrita benetako abestiak egin. Eta hola hasi ginen. Sorkuntza prozesuari dagokizionez, diskuen sorkuntza prozesuari, 2008 batian taldia sortu zanetik edo hortan diarduzu da, abestia sortzen, baina zeuen berezit jasuna bada bakoitza toki diferente bateko izatia, eta ez da gizela egin duzuen. Elkarketako edo, danok bintzat, bide beretik eta ideia beretik bateko. Azkenien denbora guretako aurrera doi, orduan gure denbora oso balio hotxua da eta efikatzak izan behar gara. Orduan zeitzen dugu, abestiak normalean jon eta nire artean egiten ditugu,
eta gero idatzi egiten ditugu, eta jaten gare, adibidez, Bilbora saxofonistan gana, berak bere ideiak sartu, gero ideia guztiak bateratu, baina beti etxeko lan baten ostean. Ez da lehen bezala joaten ginela lokalera eta hor sorkuntza prozesuan aurrera eraman. Orain egiten dugu etxian, eta gero idatziz, bidali beste musikoei, eta holan denbora aurrezten dugu. Horda, nahiko efikaz ibili zai lanian. Bai, ez da besteik, bestela... Bestela luze fango litzake. Ez dakit zuen arteko harremana lehenauti datorren, espresuki disko honetarako kontaktau dozuen arekin, ez dakit zelakoa? Ez, Iban Galanekin bizi esan da, hasieratik berengan eduki dugu konfiantza guztia, eta emaitzak garagarri honak izan dira, hasi que beraki jarraituko dugu. Samurra da, Erromitxelak egin lanikia. Bai, bueno, a ber, azkenean berezisa geha bakoitzak, egisa da gure artean be bakoitza emuten dut zaula sorkuntza prozesurako margen hori, ez? Malgotasun bat, bai, ez? Eta azkenien horrek be sortzaileen dako, ez? Azkenien errestasun emuten dutuz, azkenien zu daukotzuna buruan sortu zeike arazo barik, ez? Eta... Konfiantzia hori emuten dago, ez? Hori da. Zuek Ibanen lan hortan konfiantzia eukitiak, zeuri malgutasun hori eta... Gero egisa da, nire ritual moduan erabiltze dutela, ez? Eta sorkuntza prozesuan ikusten da jatela, kasu honetan Erromitxelekin eta geratzia noizbehinka, hitz egitea prozesuei buruz, hitz egitea kontzeptuei buruz, eta hortikan atatako ideiekin eta, jani aztena, sorkuntza... Eta musika bidaltzen dutzugu lehen, zuk entzuten joateko, eta... Eta igual horren aritik. Hori, tiratzeko aritik. Adibidez lehenengoko LP-an, hause die bi single, izen ziren gure lehenengoko bi abestiak, eta hemen diseinu honetan mugatu nagoen gehiago Iban, ni nahi nagoena dugu nahi genuna zan ikuste hau zela zirriborro zelan da? Bozeto bat moduan. Esatia jendiai Erromitxelak sortu die, hau da bozeto bat, dieleoko bi abestiak gero marrastuko dugu gainetik. Eta bigarren honetan, sanotzat, Iban, gin nahi dozuna. Eta taldia asko aldatu da? Lehenengo bozeto hortatik onja LP... Ez, zenor geranen ni izen da gure seio partikularra, ez? Gure nortasun hartzen duen abesti hori. Eta besteak joan die bide horretan, ze ikusi dugu ze bide jarraitu nahi dugun. Zer esango zuke diskuan inguruan? Zelako diskua, zer entzungo dau? Entzuliak diskua erosita play emuten xo benean. Entzungo dau musika ona, lehenengoko gauzia. Nola ez? Eta gero, dana zuzenean grabatutako disko bat entzungo dauela, benetako instrumentuekin, ez dau tramparik. Eta bertan entzungo dau, estilo ugari, baina gehien bat izango da swing eta gypsy gitarrak garrantzia handia daukate, Manus gitarrarekin grabauta, eta gero euskara, beti euskara ardatzean, eta letrak die euskal poeten poesiak, beraz, kilometro zero esaten da. Zelako lana izan da, prozesuan inguruan berbein jogu, esan duzu, partiturak eta preparau, eta bakoitzak bere etxeko lan horreik iken zituela, baina gogorra izan da, disfruta dozue prozesuaz? Gauza bixak. Asko disfrutatzen da, zer zabiz sortzen eta daukotzu horri intrigoa da zer, urtengo da zerrez, baina gero borruka asko da batzien. Esan dagoen berak bezala, ez da bakarri sortzea, gauza asko atzien, eta ez da bai da asko inbidi ez, ez da bai da produktiboak, gauzak aurrera eramateko orduan izardi asko eta ez da bai da asko da batzien. 6 pertsonak osaketan duzu taldia gainera. Ez da izango Samurra? 6 pertsona... Bueno, berez, oinarria taldearen ardatza gare laurak. Hau da, ni, Jokin Vitoria, Iñigo Zubizarreta eta Jon Garzia. Eta gero deitzen diogu kolaboratzaile batzuei, dela Andone Aizpuru saxo sopranoan eta Daniela Podaka biolinan. Eta gero behai, noizbehinka, egoten da bezlariren bageixau. Kontzertuan arabera, bai, ez? Hori da, lekuaren eta danaren arabera.
kontzertu eta etorritea esan dugu, bi kontzertu emun dituzuela nork erraneni diskua aurkezten, aurrerantzian beste hainbat tokitan egongo zai, ezta? Bai, holan buruz gogatzen zen, badakiz sopelan egongo garela kulturgunean azaroak 7, gero be Durangoko azokatik pasauko gare, jarriko dugu estanien saltzen bai diskua, bai kontzertua joko dugu ahotsenean, agian zeo zer urtengo dabe bai, ondiokan ezin dugu aurreratu. Ezin dugu aurreratu, gauzalarrik ez. Eta gero dauko urtarrilean be bai, kontzertu, oza, eske 2026 aurrera, ja, kontzertu pila bat azten gare. Baina ondiokan lotzeko dauz eta ezin diedanak. Lan, karo, diskua sortzeia bai, hori politia izango da eta ez du izuen sartzeia, baina, bueno, pentsa, endot zeuek geixen gozatuko dozuena, holtza gainera igotia izango da. Bai, oza, guk egiten dugun dana da, igoteko holtza gainera, eta izarri xagotatzeko disfrutetan eta jendia dantzarazten. Hori da gure helburua.